Ze? Ja, uste nuen zerbait eta bertzula hor, pantailan. Kaixo, ongietorriak Zokorristaren atal berri honetara. Zokotuber. Nola, dinamikoagoa. Kaixo, ongietorriak Zokorristaren atal berri honetara. Zokotuber! Exageratua, naheten bezala ingo dut. Kaixo, ongietorriak Zokorristaren atal berri honetara. Zokotuber. Udan zehar hor ikusi nauzue alde batetik bestera begirale, solosle eta hainbat zokotan nire begiak luzatzen. Barrura begiratuko dugu. Sarera! Internet! Nola ez dela internet? Internet? Internet. Internet! Azken aldian pixkat deskubritu dut hemen internet eta hori, eta ni igual sare sozialetakoa baino gehiago naiz kaina sozialetakoa. Eta hainbat gauzek atentzioa ditu didate. Zuengana plazaratuko ditut. Aste honetan, hor Bartzelona aldean, txistu jo diote Felipe V. Makiltxori, besteak beste. Felipe V. Makiltxo erregea. Eta Salvadorrek ez bezala, txistu jo dituenak ez ditu maite. Entzun dezagun Felipe V. Makiltxori buruz esan zuen Maite Pagazurtunduak. Eta bestetik, monarkiak bere funtzioak ondo kunplitzen baldin baditu, ez da sistema desegoki bat. Badire beste adibide batzuk, monarkiak Suedian edo beste zenbait tokitan funtzionatzen dutenak. Hortaz, arazoa ez da monarkia bai, monarkia ez. Praktikan, zer behar dugun, zer datorkigun ondo, ze elementu baliagarria ditu. Printzea kostatu zaiguna. Printzea guk guztien diruarekin edukatu dugu. Itxura denez, beti esaten dute, el preparado, nahiko preparatuta omen dago. Nik ezagutzen dut. Eta? Badirudi. Prestauta dagoela. Bai. Ja. Bai. Geldi, ez dezute ikusi? Ikusiko zenuten, ez? Ja, berz jarriko. Bai. Ja. Bai. Bai. Ja. Ematen du. Eta guzti, inbertsio sozial guzti horri etekina ere atera diezaiokegu, ostaz, preparatuta dagoenez eta preparatuta dakagunez. Bai ez? Nik ez dut gorputz hizkuntzaz gehiegi ulertzen, baina irribarre salatariak ederki asko detektatzen ditut. Ea, Maite. Diozunan arabera ondo prestatua dagoela esateak barregura sortzen ditu. Imaginatu kolonizazio espainiarren aldeko batek bere ikur nagusitzat monarkia duena hori egiten badu. Zer ez dute egingo printze urdin eta bestelako ipuinetan sinisten ez duen norbaitek. Urrengo pieza, hemen kate honetan. Etxe santu honetako Bilboko aste nagusiko saio berezian ikusi ahal izan genuen. Punkiak beti irudikatzen ditugu larruzko zurrupa eta krestakin. Baina ez, Bilbon txapela eta bizar zuria dute. Ni gure dut elebatzen burutxu bategaz, edo rapetxun burutxu bategaz, baina hone bakizu zelan bat izen. Baina gero bakizu honek animalize perestitu zibiltzen, ezetarako berez. Baina nik bateri preguntunen zen rengunien da, zuk lavadori bako zuitzean da, bai. Da jaboiak enpletizuz eta suabiziantek eta ez da, da bakizu zeka zein edauen hori gehienak, da, ez hori produktu naturela bai, txarri zen grasagaz. Hori beste batzuri bezatzen zen, ez duzuan gonurtzoriz, jentia moskelik guk demokratikoa gara, entre comillas, baina demokrata gara. Zer esan alako gizaseme batik, ezer gutxi, zer bai. Badirela animalia jatorria ez duten hainbat garbikari, eta bilatzen duenak aurki dezakela. Baina azken aldian barre ederrak egin baditut, hori poliziarekin izan da. Ez agian bereziki beraien errepresore lanarekin, baizik eta xalabarduan, sarean. Baizik eta sarean aurkitu ditudan bideotxo batzuekin.
Badakit nire kolorea berdea dela. Berdea eta polizia esatean, askori burura Guardia Zibila etorriko zaizu. Guardia Zibilek herri honetan, naiz, herri honetatik kanpo egin dituzten basakerekin. Hala ere, ariketa berezi bat egitea eskatuko dizuet. Pikoletuen sortzaile sena aztertuko dugu. Eta begira bestela egin zituzten bideo edukatibo hauek. Chavalote, que te has pillado buena esta tarde. Lapurrak antifaza darabil, baina denek dakigu benetako lapurrek korbata eta maletinak erabiltzen dituztela. Zer pentsatuko lukete piratek honako hau ikusita? Bideoek egin zituenak artista bikaina, omenaldi izkutuak sartu zituen. Eta berdeaz ari garela... ¿Dónde vas? Con la verde mola más. Gure selekzioa partatzearen leian, euskal selekzioa nortasunaren deian, gure selekzioa munduari begira, euskal selekzioa gureak dira. Gauzek esan nahi bat edo bestea izan dezakete. Ten cabeza. Nik uste polizia baten azpian beti dagoela musikari bat. Instrumentu bat bestearengandik trukatzean datzagakoa. Guri beraien musika tresnarik okerrenak egokitu zaizkigu. Baina musika pixka bat bukatzeko. Estabil, Paristik natorren artista banaiz ni, Paristik natorren artista banaiz ni, ondo jotzen dut, bai
Eta hauxe izan da gaurko zokotuber tartea. Espero beste batetan gauza gehiago eukitzea eta gauza gehiago zuei helaraztea. Ja! Zer daula? Ja interneten dago? Hau ja interneten? Amari deitzen. Ama! Ama! Jarri internet! Jarri internet! Oain, ointxe! Zela berrezkoa, oain. Lase, ama, gero ikusi dezakezula bai, Vale? Venga, agur! Nik uste telebista bezala, zuzenean, eta